Kaixo, Igo! Haupa, Beni, zelan? Eta zeu? Ni ederto baten. Jo, mila esker, etortzea bene. Zeuri negaz harremanetan jartze, gaitik? Jo, Igo, gogoak nituen zuena etortzeko. Ikusi zaitugulako bertsolaritza munduan, Bai, posten hau, jendeak neube ikustea, egize da, justo bertsolaritza munduan beti dauzela berrikono batzuk, ez? Beti dakizkuten izen horrek, baina, gero ona betorri izan dien beste bertsolari batzuk existitzen diela, eta posten hau bai bizuk bizibila hori emoti, Zek animatu zintuen bertsolaritza mundua aztera. Animatu ninduen persona zehatz batek, Juanjo Respaldiza bertsolariak, izen bera etortzen jakun ikastolara bertsolaritza irakastera. Eta nik bertsolaritza zen eta baneki zen. Baina nolabait hartu emon hori bertsoagaz eta bertsolaritzagaz ordura arte ene baneukin eta gogoratzen dut 2009ko Euskal Herriko txapelketa hori bizi izen ebala nahiko gertutik edo izin zarenako txapelketik interesa sortu duztena segiz da 2005 Andoni Egainak idazi zaren azken hori banekien Andoni Egainak idazi zabela, baina eneuken harreman hori bertsolaritzagaz, ez? Eta 2009an edo hasiko nintzen Juanjo Respaldizakin ikastolan jolas orduetan geratzen eta beragaz bertsotan. Eta gero 2013an edo izango zen, abenduan, bebai kasualidadia, Euskal Herriko bertso txapelketagaz batera eta bertso eskolara animau nintzela eta hori, esan lehike, 8 urte daro da zela bertsotan. 2009an ez zuen Maialen Lujan. Hori da. Bai, eta garaiaretan ikastolan Maialen Lujan presentzia da super handiz izen zan, ez? Lehen da biziko emakume Euskal Herriko txapelketa irabazten eta eta azkenin bai sortu zen horre, ez bakar niga, nik uste jente askoan sortu zala horre bertsolaritzarako bertsoletasun bat oso interesgarriz eta boom bat izen zan, niretzako. Lehenengo emakume irabaztea eta ni alegia gaixorik etxean ez dut sekula aztuko. Bai, Ni gogoratzen az Durangon egon nintzela, izotz pistan egon nintzen, gainera, Euskal Herriko finala beti da hasi goizeko 11etan eta 7ak arte edo 8ak arte, ez? Eta gogoratzen az egon nintzela izotz pistan arratsaldez lagun batekin eta emaitzak eta emoten juntzien nien, atoan ego ginen gora, lagunan etxera jakitzeko puntua zinue. Eta gogoratzen az, garaetan biok egon ginela, laguna eta bizok egon ginela Andoni Nandle, bosgarrena irabazteko ez hori, beti kaballo ganador esaten dana. Baina Maialenek irabazi zabeni izan, kriston txokante eta oso potentea urte hori. Eta gainera, berezita. Bai. Asko esango da, niretzako galan da, bertsolaririk handizenetarik, espada handizena bera, ez? Bertso asko entzun behar dira oraindik iraganekuek, baina, ostras, gaur egun, eate iruditzen, badabenik bertsolaririk bere parera heldu aldenik. Heldu zan Amets Arzaius 2013an, itzelesko txapelketa inzaben, baina plazan nik uste dut ezteko la parekorik. Jo, beti komentatzen dut, badakit esango dutela Eugeni, que pesau, baina kriston bertsolariak ditugu Euskal Herria, beti zeintzuk aipatu ditugu, Maialen Lujan, Andoni Egainak, Amets Arzaius. Bai. Uste dut bertsolariak direla euskal kulturan nolabait, ideia asko plazaratzen, ideia gehienak plazaratzen da bizan
sortzaileak, idazleak eta asko dauz, eta denok gogoratuko gara beti Joseba Sarrenonda bategaz, edo Katalin Miner bategaz, edo, baina, ostras, bertsolariek asteburu bat bai eta urrengo abe bai, ez da bakarrik hiru txiste botatzen da biezela, Gauzak sortu egiten da biez, eta ideia batzuk eta sortu egiten da bez, eta ostra, asko era egiten da be. Baina, igo, zuriege, tokatuko zitzaizun hori egitea, Dios, plazaz, plaza, ibitzea, eta... Bai, eta egia da beti dekozule, bueno, nire ikasen behintzet, entzuten dauen horrengan eragiteko, ez? Ez bakarrik egunean bertan hiru lau txiste bota eta posti joateko etxera bizik eta ez dakit, zeure ideia be bai plazaratzeko, ez? Eta ez dakit gure bat oso esan gauza bat, hori plazaz plaza espresatzea eta ez bakarrik plazan gero txapelketak emoten dotzun bizibilidade hori eta ikusgarritasun hori oso importanti da batez be azpitik hasi garen ontzako nolabait erakusteko nor garen. Eta bebe, aktualitateaz egotea eskatzen zaizu, ez? Ezinbestekoa da. Azkenean bertsolariak erantzuten dutze garaian garaiko gaiari eta egun baten nik zer dakit La Palmako uharti erartiti jauzi eta... Oindeko temon? Temon, bai, garaiko temoi da, baina holan da, La Palmako sumendia erditik apurtzen bada, sumendia irla, erditik apurtzen bada, eta txunaben bat osatzen bada Euskal Herria etorriko dena, azkenean horretaz entera izara. Edo nik zer dakit, Zaldívarreko zabortegia erori izanien, bai, azkenien albisteri barrenatu behar dozu, eta bai, azkenien sortzailea gara, eta nolabait albisten inguruan eta egungo gaien inguruan egin behar dugune da erreflexio bat aporta, edo da alako, ez? Beti eskatzen dozkue hori. Eta orduen, bai, egon bezala beti adi, eskerrak kasetaritza ikasi nebala, eta kasetaritzatik asko badeko dala, ez teko tinengo pegarik gaurkotasunegaz lotute egoteko. Zer eduko behar dugu kontutan bertsolari batek suposatzen dut bakoitzaren burua mundu bat dela, baina zure kasuan zer edukatzen zenun kontuan behin plazara egiten da. Oso garrantzitsua da, beti jakitzea nori kantetan dotzezun. Ez dakit, kantetan badotzezu Euskaldun berri talde bati, era batera bestuko dozu eta gauza batzuk transmititzen saiatuko zara. Kantetan badotzezu 15 urteko gazte talde bati, saiatuko zara nolabait konektatzen, ez dakit, euren argotean edo euren jergara, edo euren garaikidiek dien ideia batzuk transmititzen, eta gero, plaza normaletan beti saiatzen zara, plaza normaletan esan gure dut, lanetariko entzula dauzenean, eta beti saiatzen zara azkenien gaiak laguntzen dauenean, eta azkenean beste bertsokidearekin bebai ondo moldatzen zarenien, uste buruan kontuten euken behar dozun hori dela jendeari eragin eta saioari zeo zer aportatzen, ez? Alda izen, ez dakit, askotan gertatu da, jartzen dutzi bertsolari batei papel oso grazioso bat, ez? Zuzara Superman eta zuzara, ez dakit, Batman. Eta azten dire euren arteko pikeak, ez da? Askotan pasetan da, paper batek hartzen da belalako garrantzi bat saioan, gero beste gai batzuetan, edo, kontutan izaten da bena. Eta ez dakit, holako gauzak, aportatzeko gogo hori beti eukiten dute buruen behintzat. Modu baten edo bestien, baina beti aportatzeko, saioari aportatzeko helburu egaz.
gaiarekiko eduki asko eskatzen zaizu edo. Bueno, bertxotan bi estilo egon leikez. Gai bakarraren inguruan, horren inguruan pentsatzea eta horren inguruan ideologiak eta hausnartzea eta abar, edo beste bat da, behin gai bat eukinda, gaiaren inguruan akzinuek. Hau da, zu eta biz bagara, zu bazara okina, eta ni banaz okindegire doiena hogi bile, eskatzen dauzut pan integrala, eta zuko badin aztezu, ez guko lako kakarik ez dugu saltzen, ez? Ala sortu bi sortu aldi, bat, hogi mota batzuen aldeko ez dakizer, ekologismo ez dakizer, edo dietamente akzinuek. Ez tozule pan integrala ez dakizer, orde jungan beste okindedik batera mendik aurrera. Edo da alakue, ez? Gauza asko sortzen, ez da oso garrantzitsu da gaiaren inguruan eduki asko erabili ahal izetie. Hau da, gero eta gehiago jakin, hobeto. Hori, baina bizitzan danien. Danean, ez da? Azkenean bertzetan be, holan da. Esan duzu, kazetaritza ikasi zen ebala, nikoi ez nekien zergatik. Beti txikitatik buruen eukindan gauza bat izen da. Ez dakit zergatik. Jartzen nintzen nire aikitia maman baserriko paretan, etarteko baserriko etarteko paretan jartzen nintzen eta pelotak inazten nintzen. Hori bezdakizu, baina pelotari ze bebanaz. Bai. Danien txarto, baina Danien ibili bida. Polivalente, Danien txarto, baina Danien. Eta hori, biltzen nintzen baserriko etarteko paretan, pelota gazkolazten da behar, eta biltzen nintzen beti komentatzen, Xabier Euskitz izango banitzelez. Eta beti buruen eukindudan gauza bat da, eta oso erabakit eukinean, kasetaritzain gure nabela, idatzi gure nabela, esatari moduenein, edo pantalla baten aurrien jarri, ez? Eta bai, beti ez da sekula zalantzarik egin zer ikasi. Eta zegoen duzu kazetaritzak hori egin ostean. Zer eman didan? Asko, karrera berak lagun asko emondoztez, karreradan bertan irakasle askok irakatsi doztie, ez bakarrik materia aldetik baizik eta bai, bizitza aldetik esango neuke, bizimodu aldetik eta nolabait esan dugun irakasle askok hor lagundu euskuen materia zarago geure ideietatik eta geure oskol itxi horretatik nolabait zabaltzen. Eta gero kazetari moduen praktiketan ibili izenaz berrian eta argian, Anboton lanien bebai eta Anboto Durangaldeko astekarian. Eta asko ikasi dute esperientzia bakoitzetik ez, berriaren perfekziotik, argiaren iraultzatik eta Anbotoren gertukotasunetik. Eta asko emondozte, pertsona asko ezagutu izen dodaz, idazteko modu asko, eta bai, arau asko, arau periodistiko asko. Komunikabidea aldea nabarituko duzu, Itzela, pila bat, gainera bai estilo aldetik, bai zer interesatzen zaigun eta zerrez, pilo bat, batez be, aldea egonda, maila nazionaletik maila lokalera, ez? Berria eta argian idazten dozunean, ez dakit ikusten badozu Alemaniako kaseta batek iragartzen dauela, asmatuko dute, Merkelek dimisioa emoten dauela, ostras, hori berriara ekarri aldozu. Aldiz,
Merkelek dimisia mondauela Durango baten zer ardura dau. Ezta? Eta Durangon aldean albistean bila joaten ikasin behar da, gauza interesgarri asko pasatzen direlako tokian eta horiek beplazatzen lagundu behar dozu. Aldiz berria eta argiak dekien abantaila da jente asko etorri egiten jatzula. Hau da, nik argitaratzen badu liburu bat, nik joan ganaz berria eta argian gana esaten liburu bat argitaratu dodala. Anbotora bai, baina ez dakit, anboto gehiago da sortu da egun edukia. Azkenean, tokian sortu egin behar dalako. Eta gero, horri esker askotan, pasetan da, berriak eta argiak bai albiste edeki esela. Txikitik handire juten dala, askotan edukize. Eta gaur gauza asko ikasten die, kasetari moduen. Eta ze esperientzia hola dokozu ogoitzapenean. Esperientzia moduen, bueno, gogoratzen dut, ez dut esango plazera izan da niz, ez da izango plazera, baina bai gogoratzen dut Zaldibarreko zabortegize jauzi zanean, urrengo hori izan zen, ostegun arratsalde baten jauzi zan, gonzan lur jauzi bat, gogoratzen az autopista A8 moztu inzabiela, eta urrengo egunen joan ginen autopista azpian bizizien batzuen gana. Gogoratzen dut, jo nintzela beste lagun batekin, anbotoko kide batekin, eta piloan medio egon ziela. Euskadi Irratia, ez dakize bestie. Eta gu anboto. Izango, ez dakit, atletiken egoti moduen Messi, Neymar, ez dakizer, eta de repente egoti ez dakit, 17 urteko kakanajo bat, ez? Eta ni horrego nintzen. Eta gogoratzen dut, hori oso esperientzia latza, hausokidek eta bizi zen zabiena, baina esperientzia oso, niretzako asko ikasteko esperientzia bat gero anbototik eta gertutik jarraitu zen gai hori eta eta ni horrekin gogoratzen az. Grazia egin nola zego euskari gatia begia eta zueka morto. Bai. Ez que nahiko txokantea da, de repente hori, Euskadi Irratia gogoratzen duztot, Radio Nacional de Españatik eta olako RTV betorri ziren, eta de repente anboto. Eta gero esango txu bezta, askok eskertzen da begei hau, edo gurago dabe anboto horrentzate hitz egin, berria batentzat baino, edo ETV batentzat baino. Ez dakit, azkenien lokala izetak hori deko bentaja. Donostiko aztekariatek egin aldotzu zuri elkarrizketa eta seguramente askoz gustora sentidu altzara Donostiko aldizkari horrekin, ETV-ekin baino. Eta bueno, bai, gracias izen zen gainera. Bai, beste daten gogoratzen da, jo nintzela, Gasteizen egon nintzen praktiketan berrian, eta gorka urtara, Zeledon eta Zeledon txiki eta honedanak presentatzen, eta nik hori kubritzera jo nintzen. Eta gogoratzen da, nik jo nintzen hor udaletxera pixka bat, ez dut esango bildurregaz, baina bai, ni ena sinorremen. Eta berriate jo nintzen, berez, badala medio potente badala. Da jo nintzen, eta danek begitze hostien, hau nundi dator. Hau zer. Eta danek galtze hostien, nondi izatozta? Ni berriati da, esaten moduen, ekarri da bebekarizue. Ez da, itzapenak asko, baina ni batez hori Zaldibarreko horretaz gogoratzen az. Ego, pilotan esan duzu, Txikitatik. Bai. Nolatan. Ez galdet, ni jaio horretik aitak esan zaren. Gainera, izena, hori hau amak beti kontabi izen dozta. Aita gozela pentsetan nire etzako izen eta eta
Igor Galarza. Ba, pelotari batentzat izen ona. Gainera Galarza, Osea, abizena ez da edozein. Abizena ez da edozein, Galarza asko egon dira pelota munduan. Galarza, Ojo, Galarza. Hame dator Galarza 8. Eta gero hasi nintzen txiki-txikitatik, bastakit 5-6 urtekin edasiko nintzen, Abadiñoko frontoien, bai, bueno, gaur arte, baina hori kurrikulumien kasik hobeto desapuntau, porque emaitzak ez dauz komentauko. Bueno, baina, zerbait, emango zezun pilotak ez? Bai, entretenimentu asko, aztetik, horretik hasile, eta bai, laguntasun asko pelotatik endoaz. Gaur egun nire laguniko onena dan personie pelotatik ezagutu neban, eta bidaia bebai egin izen dugu, eta bidaia horretan, bueno, ez da gauza general bat ikasten, baina hartzen duzu esperientzia hori, eta ez dakizu egun pasa bat egitien, eta hori gozagarriz da. Aizoko ikasten da. Pila bat. Eta git, ze komentatu zagatik, tipo kompletua zagara ikusten dut. Kompletoa, ez daki kompletoa, baina danean hau bai, maila ez dugu komentauko. Oso maila xume bat, baina danien gauz, bai. Baina, badago zerbait egitea gustatuko dutzaizukena ogainik ez duzu nahi. Esan gure duzu, bertso pelota da kasetagitzaz gain. Bai. Ostras, oso gai ona, oso galdera ona da. Saskibaloia futbola. Saskibaloian ibili nintzen aste bitan. Txalabako bat, ikogitza, saskibaloia mila Astebi, zen. Gogoratzen dut, gogoratzen dut. Astebi entrenamentu eta enaben ondo pasa. Gogorra ez da kirol bat ondo asemejetan doan, edo ez da oso ondo lotzen nirekiko, eta ez dakit, jate bape gustagarri ziren praktiketako, Bai, bota bai, baloie bota bai, hori erreza da, baina, ostras, gero hori bida, pegaute bestieri eta bultzeiken eta ez dakiz zer, eta... Ez, nik azte gina bezan eta kitxo. Baina zer egite guztako eta, ez dakit... Ez profesionio moduen, baina eta hau egin izen dute, baina bidai bat hartu hilabete bat, bi hilabete eta ez oporta, baina nolabait ez dakit aktivista bada bai, hartu eta jun, ez dakit nola, izen leike krimeara edo izen leike ez dakit nola, eta han egon, eta horrelako bizipenak euki. Erreza da esatia. Gero gauza asko die atzin itxi bierdienak eta abar, eta asko renuntzi jau biozu, hori egiteko, baina bai, gustako jaten olako oso zerreitxe. Egiz esan? Bai. Aventura, bai, egon nintzen, ondala, urte bi eta piku ikasi 3, bueno, 3 pasaute, bai. Egon nintzen Mexikon Erasmus egiten, eta gero egon ginen hilabete eta erdi lagun batzuk Mexiko eta Kuba inguruan viajatzen, baina oso viaje turistiko izen zen. Eta nire gustako jaten, nolabait, ez dakit, june Latinoamerikara eta nik zer dakit, nahiz eta inbasiu monarren, alik eta gitxien iruditute, tribu batera jun, eta bertan lanei. Osea, ez ikusi, lanei. Ez? Aportau eta kultura horrek ezagutu edo da alako, ez? Baina, bueno, denbori bat dago ondino, así que... Guk jarraituko zaitugu, Igor. A ver... Ikusten dugu
danetako balio duzula. Bai, bueno, balio ez dakit, da nien bagabiz. Balio ez dakigu, oraindik. Eta mila esker. Ez da ezer. Ez da Ez ezer. Badakizu, Bizkaiko txapelketa jarraitzen duzu, bertsolari txapelketa? Bai. Orduen urriaren 30 horre ongonaz ni kantatzen. Ba. Ea posible dudan agoitzea. Eta nik posarren agurtuko zaitxut. Ba, ondo serri. Eskerrik asko, bardin, Eugeni. Egongo gara. Bai. Agur. Agur.